Hau egon ginenean prestatzen, Ainhoa eta biok egon ginen hor, pentsatzen genuen, igual, zenbait kanta adibidez inguru oztopatzaileentzako Euskal Herria B, adibidez Jon Maiaren zati hori, edo gune oztopatzaile eta horietako entzatere, Marilitu Estebanen Aragizko Reforman ezakit irakurri zuen poema norbaitek zuzendu egin zion, bera kontatzen du zelan hitzaldi bat ematen ari zen, eta norbaitek txatean, online zen hitzaldia, eta norbaitek txatean zuzendu zion, eta ez da zaten feminismoa baizik. Eta orduan bera feminismoa, flagelatu intzan, etorkizuna, feminismoa, eta zelan amaitzen du esanez, zuzentzen hau zuen bakoitzean, Euskaldunak astun bilakatzen hau zuen. Eta zuzentzea bera, zuzentzen zaituenak, esaten du olako zerbait, zuzentzen zaituenak frogatzen du ulertu dizula, baina botere harrema badagor. Orduan, horrekin kontu zibili behar dugula nolabait, eta egia da batzuetan da polita esatea, izan daiteke, lanketa baten beharra eta hor zerbait dagoela, baina gero beste alde batetik, eta nik uste dut hori periferiezari garen ez kontu handiz zein du beharreko zerbait dela. Baina, hori, hoxe. Eta hori lotuko nuke itanoarekin edo nokarekin ere, baina hurrengo jardunaldi batean hau jorratuko dugulakoan. Amaiera emango diogu oraintxe ondorio labur-laburtxo batzuk, eta honekin amaitutzat emango dugu, bai? Aterako dut, ze bestela. Bai, nik eta onditu hau, ze bestela. Ja, dimateren, ja. Bueno, soziolinguistikaren esparrua zintza... Zesan didazu. Konfiantza gehiagi hartu dugu hau prestatzen. Soziolinguistikaren esparrua zintzabala den konturatu gara gaurkoan ere. Hizkuntza, hiztun komunitatea, hiztuna, hirukiaren hiru elementuak anitzak direla ikusi dugu. Hizkuntza biografiak eta euskarara heltzeko bideak askotarikoak dira, eta guztia begiona egitea funtsezkoa da, komunitatea osatu eta aberastuko badugu. Hiztun berriak, hiztun zaharrak bezain legitimoak dira hizkuntza erabili eurena egin eta zergatik ez, eraldatzeko, eta horrela sentitu behar dira, gainera komunitate osatu eta osasuntsua lortzeko. Erabilera ohiturak, arauak, beldurrak kontuan hartu behar ditugu eta behar bezala landu. Gure jendartea bezala, Euskaldunon hiztun komunitatera ere jatorri ugariko kideak heltzen ari dira eta gehiago helduko dira. Eren gorputzetan, esperientzietan, ondare kulturalean, linguistikoan, izugarrizko aberastasuna dakarte eta berau erakartzeko ahalegina egitea dagokigu euskaldunei. Baina horretarako euren premiak, irrikako alorak eta bar ezagutu eta landu behar ditugu. Era berean, euskaldun izatea erakargarria egin behar dugu, euskaldun izateko irrika sustatu eta bidea erraztu. Eta hori guztiok elkarrekin egin behar dugu, prozesutik, beretik ikasiz eta biziberritzea berastuz. Bide derra dago egiteko eta bide hori elkarrekin egin behar dugu. Beharrezkoa bada, piraina bihurtuko gara, minusak biderkatu eta plusak bilakatzeko. Arnasguneak ezinbestekoak dira biziberritze prozesuan, asko aztertu eta landu da gai hori, soziolinguistika arloan, Euskal Herrian zein nazioartean, gainera UEUk parte hartuko du datorren urrian izango den arnasguneak hizkuntza gutxituen biziberritzean nazioarteko konferentziaren antolaketan, baina lurralde zatirik zabalena ez dira arnasguneak, asko estulguneak dira, nolabait, zonalde oztopatzaileak, eta euskaldun izateko zailtasun ezbetetako eremuak dira, baina han ere badira euskaldunak. Eta aldarrikatu egiten dute, ez? Euskaraz bizitzeko eskubide aldarrikatzen dute. Eta baita euskalgintzak entzun dezatela ere, ez? Ditzatela beraiek. Izan ere, zailtasun asko dituzte, eta askotarikoak. Bai, zailtasunak asko, baina arrakasta ere izan da hainbat esparrutan, eta horietatik ikasi beharra dugu. Ikasi eta edatu. Erritmo, estrategia, tresna eta mezu egokiak garatuz joan dira, sarritan baliabide askorik gabe eta
kontrakotasun ugarirekin, baina badaude estrategia erabilgarriak gune horietan ere. Adibidez, lapur bilaka gaitezke, eta hitzak esamoldeak edo ahoskerak lapurtu. Baina gainera, euskararen aldeko borroka ezin da isolatua izan. Euskaldunak minorizatuta gaude, eta minorizazio hori datuek hala erakusten dute areagotuz doa. Beste hainbat esparrutan ere, atzera egiteko arrisku ugari ditugu, gure herrian eta mundu zabalean oro har. Dela generoa, dela azal kolorea, ezaugarri fisikoak, horratik zapalkuntza guztien jabe egin, eta horiek borrokatzeko estrategiak ikasi behar dugu. Ikasi eta partekatu. Parekotasunak asko dira, eta gainera, zapalketak ez dira modu isolatuan pairatzen. Eta zapalketek ezaugarri komuna dituzte. Normalizazio jarrerak, horiek ahalbidetzen dituzten eraikuntza kolektiboak, zapalketaren kontzientzia hartzea, aktivismoa, horiek guztia partekatzen ditugu. Baina gainera, soziolinguistikaren zabaltasunaren erakusgarri, euskal hiztun komunitateak generoen gaia jorratzeko hartzen duen jarrerak isla izango du, edo izan behar du, hizkuntzan bertan. Jakinik, hizkuntzak gizartearen ezaugarrien bilgune direla, eta gureak ere islatzen duela, gure jendarte patriarkala, berarekin jolastu, aldatu, eta zergatik ez, zikintzeko zilegitasuna ere nahi eta behar ditugu. Eta batez ere, ez gaitezen flagelatu. Euskaltzale aritzeko 11 ahalegin egiten dituenak ez du zertan gutxiago sentitu, gune oztopatzaile baten adibidez, 24 zazpi sutsuki ez aritzeagatik. Bidea luzea da, eta fronte guztietan aritu beharra dugu. Arituko gara, eta esan bezala, soziolinguistika saila horretarako tresna izatea nahiko genuke, beraz, animo, erabil ezazue, erabil gaitzazue, eta elkarrekin lanean jarraitzeko esperantza osoz, zarratuko dugu gaurko topaketa hau, eta aurrenatzean elkarlanerako hori, aukera izango dugulakoan. Beraz, eskerrik asko, eta laster arte. Hori da.